Eta orduan bautizo itzen zanen, ospakizunik itzen zan? Bueno, etxean deko zuen geuziak, azmokelatxu edo zeuzer prepareta eukitzen zan, eta sopatxu bet, garmantzuen goiziak, oilu itxe, obligazoin joiz eta zane parturientiari zaldi moteko, eta oilu alberdeta edo kelia alberdeta edo sopia lehenengota, horixe, junditzen itxetan zanez, horixe ospakitzu. Olioa derrigorri zeten zan, ez da? Olioa itea derrigorri zeten zan. Hori derrigorreko. Saldea, saldea ona zala esaten zan, ez da? Saldea, eta oin geure eskizu hori esango, saldea. Olioan saldeak grasa asko gitzen du. Baina aixe eta zuke garbantzu duzina ez meute zelo agaz kuartuen baina. Egunetan egoten zinen salde hartzen? Egun biero, eta hori duenek, hori gemeloak eukin itxu zen bikezek, etorzen Arrizabalaga Ameriko eba eta Jose Luis, Otalora bere bai bizek etorziren, eta bueno, Jose Luis eniza, Jose Luis, dinozet, aquí tengo los dos muchachos, eta dinot, ikusi itxezen, te puedes comer una chuleta buena porque lo mereces, hola chico.